Inglaterran jaioa, Madrilen basogintzari buruzko tesia egin eta Karrantzan bizi da aspaldian Helen Groom. Ene baserritarren sindikatuan egiten du behar eta nekazaritza erregaiez berarekin patxadaz hitz egiteko parada izan dugu. Guk ez dugu erabiltzen bio abrizki hau, baizik eta pues, nekazal, nekazaritza erregaiak. Bio hau zentzu bat, argi bat dauka jende aurrean, eta uste dugu pues, txartu erabiltzen dela zentzu honetan ez da. Uste dute, pues, bukatuko duela petrolioak, ez orain, baina ez igual. Berrogei eta mar bat urte baru, ja ezin da gaur egun kauzak petroliekin jarraitu, ez da posible. Orduen beste rekurso bat lortu nahi dute. Hemen igual suerte gehiago dugu, baina hegoaldeko herrietan ja ez da garrestiago edo merkeago izatea, baizik eta eskaza falta, ez da egongo, ez dire egongo elikagaiek eta kitxo. Asko egongo dira, baina adibidez. Europako batxordeak badu objektibo bat lortzeko energietik ez duko gorratzen zenbat porzentaia izatea renovablea. Eta, klaro, horrelako fuenteak izaten dute renovableak dira. Orduan, hau da, de por si inertzia bat nahi dute hori dekazale regaiak lortzen, pizka bat porzentai ara eltzeko edo horrelakoa. Gero argitako energiaren entrepresak interes haundia, eta klaro, hau da lobby oso haundi bat, ezin dugu imaginatu, segurazki, hain zenbat fuerza duen, eta ondo lan egin dute Europako batxordean, batasunean, parkatu, lortzeko ez diru laguntzak eta bar. Presion asko egiten dute, eta gero, zuk esan duzuna, bio itzau, bete onagarria da momentuz, jendea bio ba ondo. Eta klaro, fraude asko da itz horrekin. Baina uste dut, oso importanti izango da informazio gehiago eta hobeago, hobeto, instituzioaren partez. Zer da hau, nondik etorriko da, ze presioekin eta zeren truke. Ez da agertuko eta kitxo, non? Presio bat egongo da, ondorio bat. Ezin dugu inoiz ahaztu, kultiboak dira lehenik eta behin elikagaiak lortzeko. Horren, pentsatu ere, nire elikagaiak nondik dator, nola produktzen dugun, eta bar, eta igual aldatu pizka bat, gure hori abituak ez da, elikagai abituak.